Kaixo, gaurko bidean OBS-ren inguruan itzengo dizuet. Baina ez da tutorial bat izango. E, gehiago saiatuko naiz esplikatzen zer da OBS eta ze gauza egin daitezken. Ez nola. OBS bereziki bideoak e, bueno, bideoekin gauzak egiteko tresna da. Ez bakarrik, baino bereziki hortarako erabiltzen da. Adibidez, Nere YouTubeko kanaleko bideo guztiak OBS erekin grabatu ditut eta streameratzen detenean ere Twitchen nabilenen eta horla e, OBS erekin egiten dut. Eta litekena da e, zuek e, OBS gehiago ezagutzea horregatik. E, Twitch nabilen jende gehienak OBS erabiltzen du oso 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 ezaguna da e, sektore horretan, bale? Baina baditu erabilera askoz gehiago. Aibidez, aurreko batean lenguzen bizite izanun eta egon ginen komentatzen, bueno, batek naizun egin e, eh, klaseko jendarekin podcast bat eta nola egin daiteke. Tan eri okurritu zitzaidan, e, bidez egin zitekela. Baina ez hori bakarrik, aurkezpenak egiteko, balio dezake, e, eh, dago gauzat superliuragarria dela kamera virtuala, eta kamera virtualekin hemen egiten zuen montajea, montajea ulertuta. Hmm. Hemen, oza, bi barrauen artean dagon irudi hau, vale? Zuk hemen jarritazkezu nahi beste gauza, vale? Orduan, hau bia guztia bialdezakezu, seinale guztia hau bialdezakezu beste nora gaitera. Ahi e, zumeko dibatera, edo jitxiko, e, eh, dei batera, erabiali eh, de, hor adibidez baliatu ezakezu, e, eh, klaseak online ematen badia, e, eh, hainbat elementu sartzeko irudian, ez, ez egoteko edo zure irudia edo aurkezpen bat edo dana delakoa, baizik eta zu egotea txertatuta, oza, zure irudia egotea txertatuta aurkezpenean, eh, adibidez. Bueno. Vale. Eta orduan, OBS estenak adijoa, bale? Orduan, OBS estena ezberdinak sortzen ditugu, eta estena bakoitzak e, eukiko, eukiko ditu hainbat iturburu. Orduan, nik hemen estena guztia gukidazkat, eta estena bakoitza dago hainbat e, elementuz osatuta. Eta bidez, kasu honetan, dago hemen nere kamara, vale? dala erdiko hau, eta irudia dala kamararen, in, oza, kamara inguratzen duen pues, adreiluen mobi Eta goiko zatia. E, baina egin bat gauza zertu daitezke. E, Audio ez dago sartuta zen, bueno, hau grabatzen nago, eta orduan bi obese azkat, bale, orduan. Lehenengo obeseak, e, eh, hemen ikusten dira, lehenengo obeseak, e, eh, hartzen du. Pantaiako irudia eta soinua eta orduan hemen ez dut soinua jarri behar. Baina soinua hartzen nago bestetik, bale, orduan hemen soinua jarri beharko genuke baldin eta e, hau izango bada emitituko duna. Orduan, pues hemen daude elementu ezberdinak, orduan, sartu itzazko, ahi bez, lehiokapturarekin egin dezakeguna da, mm, hau erabiltzen da eh, jokuak sartzeko, bale? Orduan, jokuaren seinalea hortik sartu dezakezu baitare erabili dezakezu e, eh, web bateko eh, informazioa erakutsi nahi balin badzu edo horlako mm, zerbaitetarako multimedia iturburuarekin bideoak adibidez sartu dezakezu NDI Ez du gehiagi esploratu, baina adibidez hau erabili diteke Skype bidezko deiak e, seinale separatutan e, sartzeko. Orduan zuz manejatu dezakezu eta egin dezakezu eh Skypeko pertsona, osea Skypeko deiko pertsona gakoitza separatuta separatuta honekin. Horri buruz zeingoa tutorial bat. Mm navigatzailean, navigatzailean eh sartu ezakezu internet, bueno, web bateko eozein e, e, informazio. Nik hau erabiltzen dut e, bereziki e, bueno, ba, gauza batzuk m, predefinituak edo, eta orduan erabiliezak ez du e, sari informazioa sartzeko, eta horrelako hauzak. Testua ere sartu ezak ez eta testuan dago erabilpen superinteresgarri bat neretzako agian zuentzako ez hori ikusi behar du bakoitzak. bale? Osea, hemen daude, sauda tresna bat, e, egin handi batean, irudin esku eskudagona, bale? orduan. Bakoitzak zertarako erabili nahi dun, osea, nik, nik ezin ditut esan, dauzkan erabilpen guztiak, zen, hori ezinezkoa e, nik pixka, pistak bota bale? eta, eta gero bakoitzak ikusiko du, erabilgarri ikusten duen edo ez. Eta testuan, Bago e, plugin bat, e, zen, obeserien komunitateak egin ditu gauza asko programa bera hobetzeko, e, pluginak. Eta bueno, badago bat super guai adagona, e, testua sartzen duzu eta agertzen da e, informatibotan bezala azken orduko berriak eta horrela eta joten dela e, juten dela, la pantalla etikan pasatzen testua. Eh, de mera ustia. Pues daitezke bait eh, esan nahi una bereziki izan eh, OBS OBS herabili daiteke la itzaldiak egiteko eh daiteke hm mm, estaba da ida grabatzeko egiteke eh, eh aurkezpenak egiteko inditeke egin daitezke bost mila mobide. Ez da bakarrik bideo jokutarako. ez da bakarrik bideo jokutarako, eta hortan gelitzea asko, asko, asko e, mugatzea, oza, bere potentziala asko mugatzea. Adibidez, oso errexea baitere, gu horrela segin jonsa, ere, lehenengo esperientziako bezarekin, e, izan zian tuitzen, eta baitare, e, orduan, egite genuen, e, ba, guk irrati eitzo genioen, baina berez podcast bat zan gehiago zen. E, astean bi saio egiten genitun, e, baina hori bakarrik zegoen, oza ez zegoen, ez saio gehiago. Eta, eta hori, egite genuen, e, ez beste batean zertzago, bale, baina egiten genuen e, programa batekin, Soinua eta sartzeko, gero Discord bidez e, sartzen genuen gure hau horrein askoz modu simpleagoak deskurritu ditut, temorearekin eta OBS erabiltzen genuen grabatzeko dena. Orduan, zuk nahi balin badezu, zen, ez eh, bueno, zen eh, Euskal Twitcheko komunitatuko pertsona batek esan ziren eh, beak nahi gauzula YouTube-en YouTube -en entzun podcastak, eta orduan hori egiteko super erresa eh, distantzia nahi ton balin bat zuen jitsi edo danalakoarekin elkarrizketa bat e, pintxatu hemen. Osea, orduan izango litzateke mm, lehio kapturan e, hemen jitsi jarri sartu, sartu beharko zenuke e, audia jarri, klaro, e, audia hartzeko eta jartzen duzu irudi bat e, irudia izatea, ahibiez, logoa edo danalakoa Orduan, egin dezakezu zutenean entzutea bakarrikan audio eta ikustea logoa eta YouTubeen zuzeneko egin dezakezu, Twitchen zuzeneko egin dezakezu nahi eta baita ere, grabatu ezakezu eta grabatzean gelditzen zaizuia artxiba igotzeko YouTubera. Em, hemen daude, kamera virtuala, dela, kamera virtuala da, tresna bat, bidaltzeko, hemen dagoen montajea, E, zure kamera izango bezala. Em, hau adibidez oso ondo dator, ulertzeko, oso ondo dator, elkarrezketak egiterakoan eta e, bestela, jende egon sinkronizatzen bideo bat ikusiko dugu. Egon sinkronizatzen ikusteko denak aldi berean bideo. Honekin, e, jendeak ikus dezake zure irudian, zure kamararen irudian, ikus dezake bideo. Orduan, asko simpleagoa da. E, Gero hago, grabazioa, eta e, streamina astekoa. Bale, grabazio egiten bali mazu ez zu emititzen, ez, ez da ikusten bakarrik, zu grabatzen ez du, eta ez da. E, streamina ematen e, emititzen da nun baiten. Mira e, nun, ez? Fitxateian sartu, eta hemen ezarpenak jartzen duen lekuan. Por zerto, fitxategia ezarpenak hizkuntza euskara. E, eta hor jarri etnik e, e, euskara, Vale? transmisioa agertzen den pantalla dago. Eta hemen Twitch agertzen da. Bale, nik Twitch erabiltzen zelako. Meno, YouTubeen Facebooken Restream, edo Twitteren en baitere jarri zakazu. Hori adibidez superintensgarria, zen mm, demagun daukazula Facebookeko pagina bat, vale? Bakarrik Facebook erabiltzen dezu. Eta itzali bat egiten dezu, ba, hor mm, Facebook jarrita emititu ezak ez zure Facebookeko paginan. Eta hor gozak super erabilgarriak dira, e, segun ez nik hori pentsatzen dut gehiago itzali ta horrela. E, em, oso modu simplean egin ditazkezu gauza bastante guaiak. Bueno, Baina hori, e, eh, bakoiztak behar du. Osa, nik erakutsiko izuet pixka bat esploratzeko. Perfilan eh, perfilian, vale, perfilian, eh, konfiguratzen duzu hori, vale, eh, irteera eta zen izango da orduan. Eh, Twitter jartzen dunan, ematen eh, maten baiot, irteera izango da Twitterera. Restreamen, eh, izango da Restreamera. Eh, hemen egiten da, vale? hemen so, sartzen so, dezutuna ezun izena eta horrela, osea nik jarri ditut izen horiek, baina nik jarri ditut izen hauek. Ez, ez, da ez dia hauek etorri berez. Nahi zaituztet animatu esploratzera eta nahi zaituztet animatu em, egin nahi dituzuen gauzak egiten saiatzera. Eta gian aterako zaizue eta gian ez. Baina interesgarria irutzen zait zen e, gaur arte eta uste bereziki gure hizkuntza komunitatean e, tres nauek egon oso mugatuak sektore konkretu batzutara ta ondo dago, zen ni sektore egin parte naiz baina pixkat dit ze iruditzen zait beste jende asko kere erabilialko lituzkela eta eginalko ziala gauza oso guaiak mm, Eta gehian e, ez nire interesekoak, baina ezko hori da li garriena. ez gehan mugatu behar, dena nere interesekoa izatera, zen hori mundu aspergarri bada. Orduan, nahi animatu, trasteatzera, nahi animatu, kurioseatzera, ba, hago mm, pagina bat. Hau, gomendatu nahi izuet, oso fuerte, OBS Studio Plugins, eh, hemen dauzkazuelako aukera pila bat, bos mm, mila gauza ezberdin egiteko, Ze, oza, ez horriak eta horriak daude, bale? E, nik ez ditu denak probatu, eh? Baina hori, ahi e, ikusteko pixka bat. <laughs> e, ni hasi nintzen, e, kontau, esploratzen gehiago e, irratiaren kontorekin, bale? Bueno, podcast edo horren kontorekin zen hasieran, e, stream streaming egiten nunean, e, bueno, ez, nuz, ez gauza gehiago, eta orduan egiten nuen konsolatik. Orduan, e, ez zeukan komplikazio gehiago, zen konsolak, e, neukan konsolak, e, zuzenean konsolatik bertatik e, e, zian emititzen. Eta, bueno, hasi nintzen... bai, e, no lehen godu irratian, ez aizer. Eta, zegon, kriston komunitatea, baino esageratua, elizaren ingurukoa, e, teknoiglesia ditzen zen. Bo, ditzen da. Eta teknoiglesiak, dauzka tutorial pila bat, pila bat, pila bat, hor tresenera, em, meza, Facebook, meza Facebooken emititzeko. Esan nahi dut, dagola oso urruti, em, buruan daukagun em, perfiletik. Bai, probablemente adina, bai interesak, bai gauza asko, ez? Orduan, nahi animatu, e, saiatzera, zuei ateratzen zaizuena, eta zuei e, interesatzen zaizkizuen gauzak, e, praktikan jartzera. E, eta hori, sai, e, naiz, denborarekin bideak egiten, ba, plugin ezberdinenak, eta horrela, interesatzen zaizkian gauzenak, edo ikuste dituanak, e, baliagarriak izan daitezke la jende askorentzako eta guztire eta saiatuko naiz esplikatzen e, mantxoago, bale? Osa, saiatuko naiz lehengo nik ulertzen eta gero esplikatzen zuei nola egin daitezken da ze mm, aukera ematen dituen, eta guzti baina interesatzen zitzean e, baita hitz egitea zergatik. Ta bueno, izan den esaiekera esplikatzeko zuei zergatik dan interesgarria OBS, zergatik dituan, egin goitu dan hainbat bideo OBSen inguruan eta zergatik nahiko nuken e, OBSren inguruan bideoak egite dituanean ez izatea e, Twitcheko jendeari zuzendutako bideoak baizik eta mm, saiatzea e, zabaltzen e, pixka bat e, tres nauek emate dituzten aukerak eta aukera emate dituzten aukerekin pues, e, proiektu berriak sortzea sustatzea izango litzetaken nire ilusioa eta hori pues esperoet et kuriosia pixka bat izana Eta, eta hori, ea ze jazuen. zuen? E, baldin baukazu intereseko gairen bat OBS egin inguruan, edo beste zerbait, baina OBS espezifikoki. Edo, edo zer iruditzen bali mazaiz du, guztatuko bat, e, komentariotan esaten bai zen normalean feedback oso gutxi eukitzen dut, eta egia esan, eskertuko nuke zen, en eh, bastante especializatu nola izateko, oza nahi dut, eh, OBS-en zentra bideo desente egiteko asmoa daukat ez bakarrik hortaz, baina hortaz, eh, hortan zentratzeko asmo bastante handia daukat tardan, pos, gustatuko litzatak ez duen feedbacka izatea, hasiko ben hori. Espero bideoa eh, gustatu izana, eta aurrengora arte.